Arratsaldeon, Alteren aurkezpenekin hasiko gea. Tartean dazkagu 15 urte azpiko Liga Nazionaleko txapeldunak izan dira neska batzuk. Eta hauen aurkezpenekin hasiko gea. Lore Mendizabal, Mara Monasterio, Erika Sánchez, Lide Mendizabal, Ainhoa Urkiola, Leire Urkiola, Ane Grijalba, Miren Galarraga eta Adriane Simón. Segi prestatzen, dela izterrotzen ingo dizuegu, ateatzeko tarimara. Arratsaldeko lauretan hasiko gea, Alterak prestatzen jarraitzen dute. Pixkanaka, pisu jarriko dutenak bere tokitara gerturatzen hasi, epaileak ere bai, eta lauretan hasingo gera.
Baino libre dela. Bandera horien artean, urak ez duela gerritik gora igaro behar. Bandera gorrien artean, baino guztiz debekatuta dagoela, eta bandera gorri urdina itxaskirolentzako dela. Beti ere sorosleen oharrak jarri itzazue. Alterak minutu bat. Recordamos que entre banderas verdes el baño es libre. Entre banderas amarillas el agua no debe sobrepasar la altura de la cintura. Entre banderas rojas el baño está prohibido y las banderas azul y rojas son para deportes acuáticos. Les rogamos sigan las indicaciones de los socorristas. Muchas gracias. Hasingo gara, pixu jartzaileak 50 kilo barran Mara monasteriorentzat. Prest, Lore Mendizabal. Marak pixu gehiago eskatzen du, 50 kilo barran Lore Mendizabalentzat. Prest, Erika Sánchez. Altzaldi ona. 50 kilo barran Erika Sánchez entzat. Berrogeita 13 kilo barran Mara monasteriorentzat. Prest, Lore Mendizabal. Txapelketan parten hartzen aidean eska batzuk 15 urteko Liga Nazionaleko txapeldunak gelditu ziren Zarauzko taldearekin. Aurtengo sasoian, merito makala ez. Altzaldi ona. 53 kilo barran Lore Mendizabalentzat. Prest, Mara monasterio. Altzaldi ona. Ya está,
Pisu jartzen dezuenak 55 kilo barran Lore Mendizabalentzat. Prest, Ainhoa Urkiola. Altzaldi ona. 55 kilo barran Ainhoa Urkiolarentzat. Prest, Leire Urkiola. Ainhoak pisu gehiago eskatzen du. 55 kilo barran Leire Urkiolarentzat. Prest, Erika Sánchez. Leire Urkiolak pisu gehiago eskatzen du. Berrogeita 55 kilo barran Erika Sánchezentzat. Prest, Mara Monasterio. Altzaldi ona. 56 kilo barran pisu jartzen dezutenak Mara Monasteriorentzat. Prest, Lore Mendizabal. Altzaldi ona. 56 kilo barran Mara Lore Mendizabalentzat. Prest, Leire Urkiola. Altzaldi ona. 59 kilo barran Lide Mendizabalentzat. Prest, Mara Monasterio. Altzaldi ona. 59 kilo barran Mara Monasteriorentzat. Prest, Leire Urkiola.
60 kilo barran Leire Urkiolarentzat. Prest, Ane Grijalba. Altzaldiona. 60 kilo barran Ane Grijalbarentzat. Prest, Miren Galarraga. Hirurogei kilo barran Erika Sánchezentzat. Prest, Ainhoa Urkiola. Altzaldi balio gabe. 62 kilo barran Ainhoa Urkiolarentzat. Prest, Ane Grijalba. Que la rebutase de luego en un levantamiento. Levantamiento muy importante. Altzaldiona. 62 kilo barran Ane Grijalbarentzat. Prest, Lide Mendizabal. Altzaldiona. 62 kilo barran Lide Mendizabalentzat. Prest, Miren Galarraga. Altzaldi balio gabean. 63 kilo barran Miren Galarragarentzat. Prest, Ane Grijalba. La
unibertsitate txapelketan txapeldun orden gelditu zen. Ramírez! 65 kilo barran Leire Urkiolarentzat. Prest, Ainhoa Urkiola. No es bonita. Atzaldi ona. 65 kilo barran Ainhoa Urkiolarentzat. Prest, Ane Grijalva. Delantero de Porolisi. Atzaldi ona. 65 kilo barran Ane Grijalvarentzat. Prest, Prest, Miren Galarraga. Menudo delitos, poca broma. Buena podisa. Altzaldi ona. 68 kilo barran Miren Galarragarentzat. Prest, Leire Urkiola. Altzaldi ona. 68 kilo barran Leire Urkiolarentzat. Prest, Ainhoa Urkiola. Altzaldi baliogabea. 68 kilo barran Ainhoa Urkiolarentzat. Prest, Ane Grijalva.
Altzaldi ona. 78 kilo barran Ane Grijalbarentzat. Prest, Miren Galarraga. Bai, cargado fuerte. Bai, pero... Bai, ez ez. Altzaldi balio gabe. Pisu jartzaileak 71 kilo barran Miren Galarragarentzat. Abiadurako azkeneko jasoaldira izango da. Geratzeko bizkat, Altzaldi ona. Altzaldi honekin abiadurako saioa bukatutzat ematen dugu. Arratsaldeko lehen txanda honena eta 5 minutuko atsedena hartuko dugu alterak jasotze altzatze dako prestatu daitezen. 5 minutu barru jasotze altzatze